Bideo honetan, supermerkatu edo antzeko entitateetan ariguneak nola identifikatu ditzazkezuen azalduko dizuet. Supermerkatu batean arigunean identifikazioa errazteko supermerkatua bitan banatuko dugu. Alde batetik, herritarrekin harremanetarako edo herritarrekin harremanak izango ditugun guneak, eta beste batetik langileen artekoak edo barne harremanak. Gogoratuko dugu hauek kanpo arigune izan daitezkela eta hauek barne arigune. Herritarrekin izango ditugun harreman gunetan, burura etorriko zaigun lehena da kutxena. Hemen bat edo gehiago egon daitezke, eta bestetik, arreta guneak, bai fisikoak zein telefono bidezkoak. Hauek arigune izateko zer behar dute? Gune hauetan egongo den pertsonak edo egongo diren pertsonak uneoro ahobizi edo belarri prest izan beharko dute. Bai? Eta gogoratu horretarako beharrezkoa izango dela alde batetik ulermen maila, hau da, bertan egongo diren pertsonak euskaraz ulertu behar dute gutxienez, eta ados egon behar dute arigunea sortzeko. Kontatzeko edo zenbatzeko nola egingo dugun, kutxa edo gune bakoitza izango da arigune posible bat. Orduan, gune edo kutxa bat baino gehiago egotekotan, uneoro bermatu daiteke bertan euskara ulertzen duen uneoro hau bizi belarri prest bat egotea, hori arigune bezala kontatuko dugu. Barne antolaketari edo barne funtzionamenduari begira jartzen bagara, barne ariguneak identifikatzeko aukera izango dugu. Hemen errazena organigrama edo antolaketari begiratzea izango da. Eta hau, bi modutara egingo dugu. Alde batetik, lantalde, sekzio, zerbitzu edo alor ezberdinak identifikatuta, eta hemen egon daitezke adibidez, administrazioan lanean daudenak, zuzendaritzan, hornitzaileekin harremanetan daudenak, eta bar, edo espazioak. Eta espazioak lotuko ditugu, adibidez, biltegia, bulegoa, edo horrelakoak. Hauek, barne arigunea izateko, alde batetik bere kide guztiak ulertu behar dute euskera, eta ados egon behar dute arigunea sortzeko. Zer gertatuko da? Kanpo arigune hauetan lan egiten duten pertsonak, herritarrekin harremanetan egoteaz gain, langileak dirala. Orduan, kutxetan edo harreragunetan dauden pertsonak, lantalderen bateko kide ere badirela. Kasu honetan, hemengo langile hauek bi arigunetan egongo dira. Alde batetik, kanpo arigunean, herritarrekin duten harremanagatik, eta bestetik, lantalde barruan, adibidez, kutxetako langile guztiak, beraien artean, barne arigunea osatzeko aukera izango dute. Bidontan azaldutako kontuan edozein galdera edo zalantza baldin bazkazue, gogoratu hemen begian ikuskinetan galdetu ditzakezuela. Bestela, entitateak amiloeuskarania.eu zelbide elektroniko lehiatu. Eta horrelako bideo gehiago ikusi nahi izan gero, arpidetu gure kanalean.